Esan dugu, orain ja gaztetxoen buelta horretan, goazen, bagoa, saioetan ikusi izan zaitugu. Zer da bertan, egiten duzuna, egin izan duzuna? Zer, aritu zara pantalla aurren eta atzekaldean ere bai, ez da? Bai. Ba hor, atzean koreoak dantzak prestatu. Bai. Eta... Osa, dantzak barkatu, prestatzearen esan duzu, dantzak asmatu ere, zer horrek? Bai. Diseinatu ere. Bai, batzuten igual oso logikak baldin balia, osea, oso ezaguna baldin bada kanta bat eta koreo bat baldin badauka eta oso ezaguna da. Bai, hori ezaguna. Orduan, errespatetzen duzu eta egiten duzu gutxi bera. Moldaketatxo. Hola, hori. Bestela asmatu. Zerotik hasi eta bertsio propio bat egin. Oso polita lan hori. Bon, niretzako izan da... Bai. Eta izaten ari hau haindik, ze guazeneko movida hau, nik txikin izenean, pentsatzen du, gustatuko litzaiake, musikal baten, koreografo izatea, edo, dantza egin, edo. Ez nuen inoiz espero hemen. Claro. Eta hori zen efektua, gainera, sekulako arrakazta izu. Bai. Horrere baditu guzura irudi batzuk. Bai. Nola ez. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta bain, ireki, tak, jarrera. Oia. Don't worry, be happy, tío. Zer egan duzuten, mo? Pentsamendu positiboa, Ordu erdi libre guretzat ere? Bai. Heavy romantiko. Heavy moñas. Carlos, ez duzu lan makala izan, ze Euskal Herriko gaztetxoei, eta, beste, Angel Alkaini ere erakutsi behar izan diozulako dantzan. Bai, bajoa dan gainera. Eske, jendea, hori egia esan bagoazen, eginean super guztua. Hemen, etxe honetan lan egiten jendea ezaguna, super guztua. Niretza izan da, azkeneko urteetan politena. Bai. Baita ere guazenen, baina bagoazen ere bai. Zure ikaslek ere hori bera pentsatuko dute? Ez dakit. Edo esango dute igual oso zorrotza zarela eta... Igual bai, baina, bakizu. Argitu dezagun, zer esaten duten? Carlos. Bueno, ezagit nondik hasi, zenbat gauza eskertu behar dizkizudan zuri, lehen egunetik eta ben sartu nintzen lehenengo egunetik horri zazaitu balako 3 urte hauetan eskutik emanda, ni ez erortzeko. Egiten duzun guztia bihotzetik pasatzen zaizu lehenengoz eta lako jende gehiago behar da. Eskerrik asko nigatik egin duzun guztiagatik, eman diazun segurtasun guztiagatik eta tera dizkiazun irribarre guztiengatik. Espero dut gehiago izatea, ze asko maite zaitut eta falta botatzen zaitut. Así que, bueno, inbarko dugu dantxalditxu bat. Konfigarria hori. Jendea kontentu daukazu, Carlos? Bai, bezin dut zer zan, oso maja, bai Joli, bai Joldi, eta jende gehiago ere, pasada bat esan da, izaten ari da niretzatu hain. Horrendik ere, eta jarrai dezala. Bai, a ber, agia den, bai.